Pauta.info. Jardunaldi hauek ikusi dugu herri mugimenduak aukera berri bat duela orain udal gobernu berriarekin nahi dituen gauzak egiteko eta benetazko San Fermin herrikoiak antolatu ahal izateko eta hortaz bueno ba ikusten dugu ba herri mugimenduak adostu behar duela lenik eta behin hartu beharreko norabidea, ez? Bueno, abia puntua, prozesuaren abia puntua edo ibilbidearen abia puntua gaur kokatu dugu eta hemendikan aurrera ba antolakuntza eredu ezberdinekin erantzungo diegu gaur atera diren beharrei. Guk eztabaida lau eztabaida gaietan banatu dugu. Eta bueno, eztabaida bakoitzetik ondorio batzuk atera ditugu, ez? Bueno, baloreen gaineko eztabaida bat osatu da. Balore hoiek ikusten da sakondu behar dela balore hoien irizpideetan. Ba, adibidez, eragile feministek ikuste dute ba jai parekideak, parekideagoak izateko, eraso sexistarik gabeko jaiak izateko, ba irizpideak markatu behar direla, jaiak aurrera atera izateko eta emakumeen parte hartzea bermatzeko edo bultzatzeko. Ba, oraindikan lan asko dagoela egiteko eta bueno, ba balore hoiekin batera ba bestelako ondorioak ere, ez? Bueno, jai euskaldunak ere bultzatu behar dira, euskara izan behar da gure ama hizkuntza, euskararen erabilera bultzatu beharra dago, San Fermin ekologikoagoak bultzatu behar ditugula ikusten da, edalontziaren bere erabilgarritasuna bultzatu behar da, ez dakit garbitasunaren ikuspuntutik ere, ba hainbat kontzeptu garatu behar direla. San Fermin aniztasunetik ikusita, aniztasun kulturala, funtzionala, hizkuntzaren aldetik, ba, ikusten da baita ere, oraindik ibilbidea luzea dela, hori landu beharra dagoela. Eta bueno, ba, gerora ere beste eztabaida batzuk eman dira, ba, guneen kudeaketan adibidez, ba, ikusten da beharra, ba, herri mugimenduak izan behar duela herrigune bat. Kudeatzeko funtzionamenduak, bueno, baldintzak eman behar direla gune horiek osatzeko. Eta bueno, ba mendikan aurrera ba gune horiek kudeatzeko aber zein izango den osaketa, nolakoa izango den eragile bakoitzaren parte hartzea, zer eskaintzen alduen, hori baita ere atera da gaur. Esan duan bezala, idei nagusiak eta oro har, bueno, mendikan aurrera lan egiteko irizpideak markatuko dituenak. Bestetik ere, ba adostu da herri mugimenduak zer eskaini behar duen, ba batez ere atera da ba egitarau propio bat osatu behar duela, egitarau bat antikomertziala edo kapitalismotik at kontsumismoari erantzuten ez diona eta bueno bestelako ekarpenak ere, baina bueno pizka toro har hori izan da gaur atera diren idei nagusiak.